Arratsaldeon, Jean-Michel Berasagar eta Eoli bere emaztearen aurkezpena egitera noa. Lehenengo eta behin, esker mila, Zubirako txoko ederrantzatik, txoko honetan etortzeatik. Euskal Herrian antipo dakinen badaude, Zubero eta Bizkaia esango dik, ez dira hain. Eta, oso gogo honez, hasieratik esan zigun baiezkoa, Zuberoan topo egin genuenean, eta ikaragarrizko posko izan zen guretzat. Batez ere, iparraldeko lehenengo kantaria delako, Plentzia kantariko omendua. Orduan, eskerrak eman da gero izango dugu gero beste aukera batzuk, beste era batzuk, eskerrona agirazteko. Eta laburki esango dut, pixka bat Jean-Michel Berasagar zer den gure kulturan. Jean-Michel batez ere nik esango nuke interprete badela. Eta interprete gure tradiziozko kantuaren, musikaren interprete. Bere estiloa da oso tradiziozkoa, oso lehen eskukoa. Bere zaharren, bere herrien, bere maisu handien ahotik eta esperientzatik jasoa. Ez dezagun ahaztu, nor eta etxaun irurikoa izan zuela maisu, eta hemen aiure aipatzen dut hemen ezaguna delako, baina beste maisu handiak. Eta, esaten da euskeraz ez edan errekatik, albaduk iturritik, ez? Eta ikusten da, zuk iturritik edan duzula gure tradizioan, eta hori nabaritzen da zure interpretazioan. Baina interpreteaz gainera, bada sortzailea ere, eta bere azken diskoan 3 kanta ditu berak sortuak, ezta? Eta aurrekoetan ere bai.
Beno, eta berarekin batera noski Leoniri ere. Orduan, non daukagu, Leoni. Pasa aurrerantza, etorri mesedez, torri biontzat dago Safia, biontzat. Beno, gainera, amodioa kantatzen nola itxiko dugu maitea kantua. Derrigorrez. Bai, beno, badakizue kantat... Kantutegi honen atzeko aldean, dauzkagu, eta Josu, txistularia non daukagun... Eskutatzen zara. Beno, ba, hasi eta... Ba, dieta digu. Ongi etorria nahi dizuegu eskaini, taleko Safia zuei ipini. Ongi etorria nahi dizuegu eskaini, taleko Safia zuei ipini. Esker mila jaitxen eta Leoneri, gogoan izanetik lentzea. Esker mila jaitxen
Thank